2018ko semendiaren 29 egina publiko dituenak irakurri eta onetzia behar bat. Gero botoa, hau bat esan atzen da. Gero, beste puntua da, arkatezaren dekretuen barri demon. Irriun da berrota mar, aurrekun duen eta arazpena, irriun da berrota mai, da horrega sinin horreintzeko martzea, irriun da berrota mabi. Biztaren udal erroldan bax emoteko espedientea, irriun da berrota mai, jartek enpartu aurretako likidazin dut erroldea, berreun da berrota mar, nomina horreintzeko bazkaina, irriun da berrota magos, eta bat egiteko bazkaina, irriun da berrota mar, eta autokarra banen, apartaleko egiteko horren gobertu txiki ez deitzea, irunda berrota mazazki horra licentzi egoteko dazpena, irunda berrota mazorki filantza bat jutzeko dazpena, irunda berrota meretzi gontzorko egiteko balmena, irunda ido egitazin horrein eta onartzea, irunda ido bat hau zainte izko aterpeko horren nabai onartzea, irunda ido da bi bakiotu gala hausi batera bertaratzea, eta detratu bat eta kalkulatoreak izendatzea, irunda ido egitazin horrein eta onartzea, eta onartzea, eta gero irun dirita lau ondareko reklamazio bat bai estea, irun dirita bort ondare reklamazio bat ez estea, eta irun dirita zei ondare reklamazio bat ez estea. Bale, hor komentetako ekarduzenak, dire, alde batetik irun da brota margarrena, dara aldarazpen bat, jakreditoen egintza bat, jasotako diru laguntza aurrekontuan zertzeko, gero gaztuen hartzeko, irurion da berroketa mairugarren dekretua da lagotaren likidazioa, onartzen dugu. Orduan aurten, da 5.000 eta goita marko marakota iru euro irabazi egon dire ota zerbitzuen, edo likidazio positiboa egon da. Irurion da berroketa mairugarren dekretua edala autokarabanan parkina egiteko aplikazioan dekretua egitea, horri iru enpresa mon dire, honer Provisa eta Bermeo Solo, eta egiten dena da, Provisa ni honan, merkeen adalako. Irureun da, irurogeta bi garren dekretua, hemen bakio, ute bakio kirolak, kiroldegia gestionatzen zegoen aurreko enpresa, kontenziosoan eskatu deu, espedientea kiroldegiko kontratazioa da, orduen, hori eguneko epea, guk espediente hori bertara juzgadure epaitegire bideratu behar dugu eta bada espadan egin duguna da demanda horrek aurrera egiten baden ba egin duguna da bai prokuradorea eta bai gure abokatuak izendatu. Ordan dire udal abokatuak edo asesoria juridikoan kontratuta dugu guztiena dire Laik Irurbina eta Enrique Alaña eta prokuradora Rosa Aldai Mendizala eta honen dire kometetako akarri guztiena. Udal batzak 2018ko otsailaren 26an SR Lauso Rosarrek egin dugu dohaintzatzeko bizitzitzarena behin betiko onartu dute bala eta Josua Bilboa da biloketa, Sario Duarte Garra eta Artuzutako Berrastatza Rekusoa kei batzi ala behar maritz. Bueno, horre Sorosar ere munko sortzigarren parzelaren jaubeak bakioko udalak itzarmena sinatu eben eta izarmena sinatu eben horre parzelia eta guko sama urbanistiko bat eta sama urbanistiko hori kitatzeko, lorikiratzeko hori itzarmena sinatu eben eta itzarmena sinatzen da zelan horrein duko da behin hori sama hori eta gero hori ginko kurdu hori Sorosar ere mungoa urbanizatzeko erabiliko da. Hori itzarmena sinatu zen, informazio publikoa egin zen, eta informazio publikoan hogei aste guretan egon zen, eta horren zirian hartuzten erreklamazio hori bat, Josua Bilbao, eta bestia Xabier Goitia Garrek alkoestu eben, erregazioa itzarmenaren kontra, gero esaten da behor itzarmen horregaz, horregaz ez dara bukatuko Sorosarreko urbanizazioa, horregaz bataako izela, eta bat. Bueno, horren errekursu barri emontxate sortzigarren parzelaren jauia hile bai, honet aurkeztu behar ere alegazio idaztia,
eta dokumentazio guzti hori, bueno, arretiz bere petxostena inoan, eta dokumentazio guzti hori, txostena errepresentatzen eta hauen alegazio idazkia, eta horrek txosten egin ban. Bueno, ba, txostena oso, bueno, ba, landua, eta azken bien izaten da, ba, bueno, ba, arrozituz, ba, horrek berraztetza rekurso hori txan, bai, Joseba Bidaunan eta baita zari jutien ate, ba, atzera bota bialdi da. Eta, egoen bana, da, dol bat zarrak, 2018ko irailaren 27an, ba, bueno, ba, horre txosten horrek idazkari zen eta, bueno, eta gero, agorkule judikunak aintzat hartuta, ba, bueno, eiban, atzera bota, horrek alegazio joiak Joseba Bidaunak eta zari jutienak, eta behin betiko onartu eban itzarmena. Behin betiko hartu dut itzarmena, erabaki hori notifikazioak Joseba Bidaunak eta Xabier Goitiari, bai eta ganera erreko Bizkai bat dizkari ofizialien be arbitaratu zen iragarkia, esan ez bazelan onartu dut behin betiko, eta Xabier, Joseba Bidaunak eta Xabier Goitia bakoitza beren aldetik beraztertzea rekursoa berraztertzeo rekursoa, ba, bueno, ba, bai, bueno, nahi asko, bai, tingolez, aferkolez, bai, kai antzen gara bertan, eta horren ganean, ba, neukin ezkari gaur egin txostena, eta ikusi dut, ba, bueno, ba, ez da honda, egezkoa dara hori itzarmen hori itzarmena, eta hona arrazoitik, ba, bueno, atzera botateko, edo aldatzeko. Eta, bueno, da, hone, bueno, ba, honek, errekurso bizien ganean erabakia hartu. Osa, zure proposamena da? Dile, botatzen da, bueno, atzea hori. Orduan, zer da, buskatzen duguna? Buskatzen duguna da, bueno, ba, onartu, ez onartu, errekurso bat duzitio betxak. Ez onartu. Osa, botoa da. Botoa da, ez onartzea, ez onartzea, eh? Ez onartzea, alde edo kontra? Alde edo kontra. Atzera botatzen dira, zera rekurso bizak, eta berrametzi egiten da, lehenaren hartu behin dira bat ezak. Bueno, bakar bakar, igual, honek, Jose Antonio, igual, sumazte bidu, bian zara. Ez hartu dugu erak, azten dira. Azten dira, bat, bueno, laugarren puntu bat da, bakik udalean, eskuedearen edabilekedea normalizatzeko plan da onartzea. Bale, ba, hemen euskera teknikariak egin deu UEMako teknikoaz batera plangintza bat, eta bidalidako hizkuntza politikarako sailburu ordetzari, da la HPS, eta, bueno, jaso dugu euren informea, eta erantzuna da, ba, bueno, begionez ikusten duriela, bakik udalak egindako plana, batez be, ba, zerbitzu hizkuntzan, hizkuntza eskubideak uneko egun bermatzea dakarelako. Orduan, guk dakarrona da udalak egindako plana, ba, osoko bilkuran onartzeko eta ja planagaz aurrera jarraitu ahal izatea. Hortako bakioko udalean euskararen erabilera nomenzatzeko plana, planareko botoak, hau batez onartzen da. Gero, beste puntua da, euskara sustatzeko ekintza plan estrategikoa, ESEP onartzea. Bale, bueno, hemen alde batetik aurreko puntuak dakar zerbitzu hizkuntza, zerbitzu euskeraz plan bat egitea, oza, barnerako plan bat da, baina gero, bosgarren puntu honetan egiten duguna da euskeraren normalizazio sozialerako, hau da, herrian euskeraren erabilera sustatzeko politikak aurrera bateko plana onartzea, edo proposatzen duguna da, onartzea.
Orduan hau bai, eskera teknikariak egin deu, uemagaz batera, eta, bueno, dekos, atal desberdinak, jorratzen diren atal desberdinak. Ba, familia bedizko transmisioa, irakaskuntza, euskaldun eta alfabetatzea, administrazioa, une geografiko eta euskaldunenak, arlo sozioekonomikoa, izialdea eta kirola, liburu gintza, kultur gintza, publizitatea, ba, bueno, ez? Apur bez, izartea da zirik usia deko zen gai desberdinetan, ba, egin beharreko lanak, edo, plana, ez? Olan osatzen da plana. Urdan, dakarguna da, ba, hau, hona hartzen. Bueno, ba, horre, horretako, eskola sustatzeko ekintza plan estrategikoa onartzea aldeko botoak aho batez onartzen da. Gero da zigarren puntua 2018ko udal aurrekontuen lasperentza 17. espedientea onartu kredituen transferentziaren modalitatean. Bueno, ba, hemen urte bukaera da eta bueno, ba, partida batzuk kanpitu egin behar dugu, gastuei aurre egin ahal izateko. Ba, gastuak aurre ikusitakoa baina handiagoak izan direlako, ba, partida batzuka. Orduan ordeko gu partida bat, nahiko potoloa dana eta aztana erabili, dana kirol dedikoa, azkenean urte osorako aurre ikuspena egin bagen duen bere, ba, kontratua ustaietik aurrera edo amazitik aurrera egin dalako, eta orduan egiten duguna da, ba, trasbase bat, hau da, dirua dauen lekutik, ba, dirua faltadan lekura bideratzera. Egin eta amazortziko udal aurrekontuaren aldarazpenaren 17. espedientearen aldeko botoak hau bat ez onartzen da espedientearen bat. Eta 17. da, pasintasun plana onartzea. Bueno, ba, udalaren lehenengo bardintasun plana dakargu onartzeko, eta, bueno, komisiñotan eta komentatu moduan, ba, eragile desberdinekaz eta pertsona desberdinekaz konpartitutako eta erekitako edo sortutako plan bat da. Eta, bueno, azpimarratzekoak, bueno, A plana eta baita euskeran arbe bai, web horri aldean eskeriko dugu, ba, bueno, ez, eskuragarri, erita guztiek eskuragarri izan ahal izateko, eta azkenean kontrola be bai, ba, ez bakarrik instituzio barrukoa, sino kanpokoa bere izan ahal izateko. Oda, nola, azpimarratzeko puntu moduan, ba, plan honek, gobernantza atal bat bere zabaltzen duela, hau da, uste duelako berdintasun plana estrategikoa dela gobernuko lanetan, orduan azpimarratzekoa gobernantza atal bat ere zabaltzen dela, eta, bueno, printzipioi dagokionez, ba, teoria eta praktika feminista eta oinarritzen dela, generoaren transversalizazioaren edo transversalizazioan lan egitea ekarriko duela, emakumearen ahalduntzea, beste alde batetik lan prozesuak kontinuak izatea ekarriko duena edo horretan oinarritzen da, eta beste alde batetik herritartasunean eta herritarren parte hartzen bebat oinarritzen diren printzipioak bultzatzen deuz plan honek hori dator literatura guztian. Eta gero, lau eje dekoz, eta bueno, eje horrek dire ba, alde batetik gobernantza, ahalduntzea, emakumearen ahalduntzea eta rolen aldaketaren ahalduntzean, azkenean udal transformazioa apustu moduan hartuta gizartearen transformazioa sustatzea eta beste alde batetik vidas libres de violencia esaten den moduan sustatzea. Orduan ba, hau da lehenengo plana eta hau dakargu boskatzeko eta alde boskatzeko. Hortako berdintasun planaren aldeko botoak, hau bat ez onartzen da. Edo beste puntua da, urkizta ikastetxea eskola sukaldea ikintzeko, ikarri mutuaz orkarteak esko jaurlaritzako eskuntza zailari, sustentako eskabideari oniritxean emon. Bueno, hemen bakarri da, elkarlanean, bai eskola zuzendaritzagaz eta baita guraso elkarteagaz batera be bai, ba, bueno, Eusko Jaurlaritzari eskatzea hurrengo urteetan aurrera eramango duen anpliazioan, eskolaren anpliazioan, ba, bueno, onartzea, bakizok bere sukalde propioa aukitea, ba, horregaz batera tokiko garapenari begirako politika desberdinak
aurrera eroan alizateko, eta azkenean, ba, bueno, ez, jantokiaren eredu barri, edo gizartean emoten dauen eredu barri horretan, ba, murgiltza, ez? Orduan, ona da karguna da, euren proposamen bat, ba, uste deurielako, eta, bueno, pentsan dut, hori danoke ados egongo garela, ba, hiru hanka elkar hartuta, ba, indar handiagoa egingo dugulako, ba, bueno, proiektu honen alde, orduan, dakarruna da, iren proposamen bada. Eta da, ba, alkateari emotea, proposamena edo gutuna, sinatzeko baimena. Horretan, bueno, komentago dugu, zure proposamena ikusi dut, edo entzun dut, astelenean, ez da? Gukondo ikusten dugu, hemen joz eta kabila dugu, hiru taldeak sinatzea, ze azken baten, beste da ez da ikusten nortzu, kontrakun dugu, nortzu dauzen plenoan atzen, eta hemen diata, nortzu ikusten dira, ez da? Zer maz, da, proposamen da. Ez, gu pentsetan dugu indarra diagoa dela instituzioa, da, gure badozue, oza, publiko egiten denean hau, esango da, hau batez egiten dala, aktan, hau batez esango da. Ah, bueno, da. Bai, baina, gutuna, aldatu deure. Ah, bueno, ez teko nago... Claro, ez que ekarri deure, eta horre guerdian. Bai, bueno, orduan, ekarri deurena. Orduan, ekarri deurena. Bai, bueno, buke gero ikusik eta gero, esan du, igual, asko sobre todo ikusten da. Zelan dagoen apoio guztia, ez da? Bai, baina hor kontutan hartu behar dena da, udala jartzea, eskakarrela, oza, udala jartzearen arrazoia ez da korporazioaren atzean dauzen alderdi politikoak apur bat diluitzea. Sinoke, hemendik 10 urtera, ez dakigu pleno honetan egongo diren alderdiak zintzuk izango diren, ez dakigu alderdi barriak egongo diren, eta udal moduan, erabakia udal moduan badoa, argi dau, udalak instituzio moduan bat egiten dagoela, eta ez bertan dauzen alderdia. Orduan horregaitik, epe luzerako bide bat zabartzeko, hemen dauena egon tabere aurrera jarraitzeko, ba uste dugu instituzio moduan egin behar dugula aurrera. Eta hau ez da, oza, lan hildo hau ez dugu bakarrik udal honetan erabiltzen. Hau da, Eusko Jaurlaritza aho batez onartzen duzenean, edo adibidez aurrekontuak onartzen direnean Eusko Jaurlaritzako parlamentuan argi dau Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuak direla. Osa ez da rekalkatzen nor dagoen horren atzean, hori? Plenotik pasatzea ondo ikusten dugu, Zer plenoan, bazuk esaten duzunek aderatzen da, instituzio modure. Baina plenotik pasatzen da, firma. Ondo sinatzea, bai. Firma moduan instituzioak sinatzen dugu. Hau da, ez da, alderdi bakotzak edo hemen gauzen non interesa, sino herriaren interesa, hau da, instituzio honek honen alde egingo den. Egon da, EH Bildu hemen, egon da PNV, hemen doa baki bai, egon da Ciudadanos, Vox, PP, PSOE, hau da, udal honek aurrera daro. Da sinatzen den, udalaren adierazle nagusia. Bai, holan geratzen da por partida doble, ez da plenotik eta manera ikusten dire zela hiru partiduetan altxatu da duela. Gure itxiz, eh? Orduan zein da proposamena. Eure partida doko dure zein partida, azik erakoa, bai. Bi karta ebatean. Ez, bai, plenotik pasa. Baina hau da, sarrera dekona, hau da, da, baki judala. Ez dut zegu, ez dut zegu zentzurik hartzen esaten duzu. Bai, bakatu, hemen sarrera zein izan daurena hori, ez da, ez da hori. Sarrera gaukoa hori da. Bai, astelenean hau egon duzu. Baina, azteko sarrera hori astelenean komenten egon moduan, izan zan, eskatu zeuen. Bai, astelenean komentezen duen, eta gupe bertan momentu edo ni kartibe ez den duen ikusi, gurot esan gero pentsa dugule. Bai, baina sarrera badela. Baina, komentetako, sarrera bat, hau da, sarrera ofiziala. Eta ja sinatu te da. Eta eurre kukure godere hori sinatu du bai zein berda. Beste pleno bat hori... Bai, no, ez. Ez, ez, ez. Gutuna bardina da. Ez, ez, ez. Ez, ez, ez. Ba, ez gupentze dugu hori be gero ingo dala sinatu. Ba, ez, baina karri deurez ja sinatu te. Baina orain, barriro egin marko zan. Ez, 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 Bueno, hanpak ez.
guzuena. Nik ez dutxet lebarik ikusten, iruditzen daztelako, indarra dekona dala instituzioaren sinadura. Osa da, udaletxearen zeioa, ez alderdi bakotzana. Uste dut, ba hori, independientemente de nordan alderdi zermen, osa, zugure dozuma da, zure bizibilizazioa ba. Ez, ikusten da zelan dauzen danak adoz plenoa, bai plenoa ez da ikusten dero danak edo nortzuk ez... Ez gara enrokeko, zugure dozu ipintea zure alderdiak bat egiten dagoela. Guk eskatuten dugu, ba, hiru alderdiak sinatzea. Bale, bila. Bale, normalan izango dintzen. Eta maiori segurera ona niko guk dugu. Osatzen dugu, egiaztari egitezatzen zen onartuen hori. Egiaztari egi bat egin, hori izan bat egin gola bizen. Guk osamena bai onartuen. Egiaztari egitezatzen zen hau bat ez onartu da. Bai. Hau bat esan hartzen da. Gero beste dira puntua da nagusientzako gure txea lokala kontrolatzeko erabakia. Bueno, ba, hemen, dakarguna da, ba, gure txea lokala konpontzeko konpromisoa hartzea osoko bilkura honetan. Gure basoi irakurriko dut gure eskaera, mozioa. Bueno, guk justifiketan dugu bazelan pertsona nagusi asko gure etxeako lokaletan batzen direla eta azkenengo urteetan lokal honek ez dago behar dugu modura, ba, ezetasun asko eta egoera kaskarra orokorrean dagoelako, eta gure eskatuten dugu zera, udalbatza honeri proposatzen dutzagu nagusientzako aipatutako gure etxea lokalen konpoketaren bailen egitea. Horretarako, nagusien alkartea, udal koordinazio batzordearekin batera, prozesu partzaile bat eratzean nagusien komunitatearen desioak eta beharrak islatzen dabezen espazioa lortzeko. Bueno, guk hemen, pentsetan dugu oso importantea dela, ba, bueno, ez, planteatzen den proiektu honegaz aurrera egitea, baina, ba hori ez, argi eduki behar dugu, bi ildo nagusi jarraitu behar dugu zela, ez? Alde batetik, badekogu plan orokorran, ba, bueno, edifizio bat, azpiegitura bat, aurreko lege gintzaldietan, fuera de ordenazioan esaten den moduen itxi zela, hau da, aurreko lege gintzaldietan, erabaki bat hartu zen, ba, bueno, lokalaren desagerpenaren lehenengo pausuak emateko. Orduan egia da, legegintzaldi honetan, abantzearen, eztabaida honetan, eta plan general barri honen idazketa honetan, konturatu garela, ba, edifizio hau, fuera de ordenación, da, buena, gaur egun, dala, edifizio bat, bueno, zutik jarraitu behar duena, badeko zelako, zara, bi oinarrituta, bi gai nagusitan, edo bi puntualizazio nagusitan. Alde batetik, uste dugu, dala, lehengo eskola zahar bat, eta uste dugu, lehengo edifizio zahar moduan, eta esan nahi hori dekon edifizio hau, mantenu behar dugula, badeko lako bere historia, eta beste alde batetik, uste dugulako, ba, bueno, fuera de ordenazion izte horrek, ekarri beharko lekela, nagusien beste berlokalizazio bat, edo beste planteamentu bat. Hau da, erabaki hori hartu zanean, egon beharko zan, gaur egunean, betetzen duen funtzini hori beste leku baten betetzeko definizio bat, helburu bat, proiektu bat. Orduan, hori ikusita, hau da, alde batetik, edifizio historiko bat dela, eta balorean jarri bat dugula, edifizio horren, edo ekin horren, historia,
uste dugu, importantea dela, ba, bueno, ez, nagusiek, euren aizia irudikatzeko proiektu moduan, ba, lokala berri zeinatzea. Orduan, pentsetan dugu, bi hildo horrek jarraitu bat gure esala. Deusela proiektu honek. Hau da, alde batetik, aurreko lege gintzaldietan hartutako erabaki hori bertan bera itzi, eta barriro be, edifizioa dotazional moduan ordenatu, zerbitzu publiko bat emateko. Orduan, egia esan, oso interesantea iruditzen dasku planteamentua, gainera hitz egiten, ba bueno, ez, aurreko 2015ean hasitako, bueno, gure etxea berantolatzeko prozesu, ba bueno, ez, horretan hasi ginen eta hartutako konpromisoa da. Ta uste dut importantea dela, ba planteatzen duzuena, lehen honek onartzea, ba bueno, ba eta jarraitzea. Gainera, nire batera egiten bada putzuetan adostu, ikusi lehen bi era horretara ba, lehen putzatzea, edo bertan mantentzea, edo bidana, ba, bertan baloratu aldala, ez da? Ez ez nik ez dinote, oza, nik esan dute nada, bi, oza, edifizio hori historikoa dala, eta mantendu behar dugula, orduan, hau, aurrera eramateko gure etxea lokala konpontzeko lehenengo urratza, edo urratz bat emon behar dana da, fuera de ordenación hori kendu, eta dotazional moduan definitu. Hau da, ez da beste joko batera, ze hemen planteatzen dena da, lokal hori konpontzea. Orduan, guk uste dugu, urratz hori garrantzitsua dela, beste labeti egongo dalako lingo baten, eta beste batetik zurdinosuna, parte hartzea aldatzartuta, eta jende nagusiaren, ba, bueno, ez, ahalduntze hori, lidaritza edo oinarritza hartuta, proiektu bat, lokala konpontzea da apurtzuek helburua, baina parte hartze horretan beste edo zer duteten badu, ba, jarraitu beharko da konpide barri egin, lokala ez dugu... Lehenengo da eure pasko lokala ez dugu eure burutza hartzen, Eure lokal bat, eure euki behar duen lokal bat, ba, ondo egon da. Hori edo... Bai, baina hori... Etxea etxuko da beste... Osa, hori, klar, ez que azkenean titulua da, ba, hori ez, izten deu asko ez da behiratzeko, baina guk ikusten duguna da, elburua ez da lokala, lokala da tresna bat. Hau da, elburua da nagusiek euren aizialdia eta gaur egungo nagusien aizialdi hori garatzeko espazioa definitzea eta lokala da tresna bat. Eta behar bada, hau, aunque sea, behin-behineko konpoketa batekin arek eta bestea edo gehiago egiteko, ba, be bai. Baina, baina. Bueno, horretako nagusintzako gure txea lokala konpontzeko aldeko erabakia, ba, hau bat ez onartzen da. Amarrak nada, eko ausoetako bide mantentze eta konpoketak egiteko, ba, erabakia. Bueno, ba, hemen bardin, ez? Osa, da kompromiso bat hartza, bai aurkitu parte hartzaietan, hainbat herritarrek, ba, bueno, eskatzen deure, hausuen mantentze eta konponketak egitea, eta, bueno, ba, da, kompromiso amegaz, aurrera egitea, oso kontu. Ah, asko zunkari. Pasik dutzen papelak. Bari, ba... Iauk, ego zer nazatu dugu, nokioko oso ezberdinetako imat bide eta zabera dagoz, mantenu beharrean, edarrak ebagia, goren inozketa eta bide publikoetan urteten da behar bat egin privatuen suaizkak eta bar. Oso kide bizika bidea horretzeko, garrazkoak eta aldoa eta ginen egin bat diren lanak. Ordan proposamena, proete jarretuz alkate esan onduenari, udaleko osoko bilkurak alkatetzaile aldarrikatzen dutzu, hilabeteko epean eusio ezberdinetako bide eta zabalak horretzeko konpenketak heltzen ditzuen egitasmo integral bat egin dien. Bueno, guk hori bat zaudean komentatu gandu modu, ama, 2015-etik ona, ba, bueno, hasi gara, ja, hausoak kontutan hartzen, eta brigadaren lanaren
apur bat, egon dire, aurretik azte kontratatzen ziren lana, eurek hartu zio diesan, orduan, bagabiz apur bat, brigada liberatzen, uste dugulako, herriko osoak eta bideak mantentzea, gure udalaren zuzeneko lana. Horrek ez teukaitzen, oso batzuetan egin beharreko lanak, brigadak egin beharrean, beste enpresa batzuk egitea, behar izanen arabera. Orduan, pentsetan dugu hemen, honetaz berda egiteko, garantzitsua dela udala aparejadorearen presentzia, berak urteetako gabezia horrek identifiketadeko zelako, eta bebai identifiketadeko lako 2015-etik ona berrezartzen gabizen, antolatzeko modu berri hori. Orduan, baina hon ikusten dugu, plenoak kompromisoa hartzea. Bueno, horretarako, herriko hausuetako bide mantentze eta konkurretak egiteko, erandeko egitea, hau bat esan hartza. Nire eska erren galdera. Bat ekarri du, ze azarako bilkuren, gobernu puntuan, hau batez erabaki egin duen kiroletaren gaineko akordioa egitea erabilera eta kirolen kirolegien arteko erabilera hor zera ari dut eta gero antza kiroletak edo kiroletaren askideak edo zekitu sortu da atzerako bide bat, edo ez dakik, baina bintzat, eldu jaku horren berri edo esatea ez baiorek ez dobrela horrein dik hori onartu eta dagoela onartu barik eta tal. Ez dakik hor, zerran geditu da, edo zeran egin dugu nori aurrera erratiko, edo ez dan erango. Bueno, egia esan, osasko gertatu dira plenotik punto hori pasi zanetik, baina, bueno, egia dabe bai, sortutako konfiantza ere moa, ba, iru hanken konfiantza ere moa bat badagoela, kiroltegia, kiroleta eta udala, eta ez dugula egingo, tabernan egon aldiren komentarioen ganeko, azterketa sakon bat, ez eskara horretan sartu. Guk argi dekoguna da, eta batzordean horan azaldu gendun, kiroleta eta kirolegiaren arteko itxarmena batez be kiroleta eta kirolegiaren artekoa izango bada. Hau da, hirugarren hanka hau udala sartzearen helburu nagusia edo arrazoi nagusia da azkenean udal instalazioak direlako eta udalak ezin duelako edozer onartu itxarmen bat. Orduan, udalak jarri deuen amaiganean da, berak emon aldeuen dala. Bazkideak enpadronet, oza, truke bat egitea, ama komunidade bakaz egin dago duen, instalazien truke bat, eta bazkideen truke bat. Orduan, konbenio hori udal plenora osoko bilkurara ekartea, den helburu nagusia, izen zan, udala ez izatea oztopo bat, akordioa egiten danean, urrengo egunean sinatua izateko itxaron. Hau da, udalak egiten duena, da, berak egon aldeuena papel baten izladatu, jakinda, konbenioaren muy nagusiena, beste bi alderdiek egingo deurela. Eta hori, holan komentatu gendun, pleno. Orduan, gu itxaroten gau, eta espero dugu urtarrilerako sinatu alizatea. Enpresa eta kiroleta, euren hareman kontinua badekien, badagizo, orduan, gukien dugu makarra da, ez atzeratu erabakia euren. Osa, aieretan direnean, erabaki batera, urrengo hilabetera arte itxaron bat esatko da. Udalak ezin du emon, konbenio horretan agertzen dara. Orduan, jarraitzen dugu konfiantza ere mugaten,
badakigu. Ba, bueno, harremanak ez dut dut esango egunero bat direla, baina fluidoa dire, eta ez da bina maruz. Bai, hor, ados ginen, nire guztiok eta gainera uste dutza oso akordio honen egingo ditzen dut jaku, gainera, baina ez da gingu zelan, kiroleta eskurro dan, edo ez da egon hori lotute, edo eurek ez daude ez da gitekarri dugun gaia ez dagoen, ze euren akordio bat bada, eta hemen gure duguna da gure bai ez, horren gainitzea, zer gertatu den bien bitartean, eta lepente kiroleta, que atxera notu, bueno, bat dut edo, edo... Nik jarraitzen bat esatean gauza bat, bala. Gu eskara sartuko, eta pentsetan dugu, konfiantza eren horrek, ez teuelako hori merezi du, eskara pareko hemen, txe, berba egiten, eskiroletan bazkideen arteko ezin egonen ganean, ez, hau da, oso kodikura bat, da, tresna instituzional bat, udalera bakiak eta interes generala bat, aurrera egiteko. Barriro dino, batzordean horrean azaldu gendulako, udala jartzen da, udala sartzen da hirugarren hanka moduan, udala instalazioa direla. Udala ezin dugu hau baino gehiago eman, eta beraz, bien artean negoziazioak jarraitzen dugu. Udala sortu dugu konfiantza eremu bat, eta konfiantza eremu hori elikatuko dugu. Hortik kanpora, gertatzen da guztia, ez dagokio udalari. Hau da, kiroleta deskolga dela entzun badozu, ba igual, erantzunkizuna udalari, bueno, edo galdera udalari egin beharrean, igual tiroa eureri bota behar diake, bo jogu, ez dekogu horren berriri. Hau da, guk dakigu, gure jarraitzen dut, esaten, daro guzela, hiru urte baino gehiago konfiantza ere honetan, eta hemen jarretzen gula. Gopermintu dugu. Hemen da gure. Bale, gopermintu dugu, hanbe bai, kero, eta gertatzen da, du, hemen eman dugu ontsat edo egintzat, gauza bat ez dago egina. Baina egintzat ematea noren arazoa da. Ba, ez dakit, horrea zen, publikera, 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 bakio zaizenean, bakio firmako. Eta gero, detzen dozko kiroletatik, ez da bera zer. Eure, eta gu ezkan baina ekon gure, eta ez egin zirko zen dago, plena. Claro, gura dago. Eure, esan da, ordoen. Nik jarraitzen dut esatean... Eure, enteriaten dago, baina ez. Nik jarraitzen dut esatean... Eta gara, egin zirko zen dago, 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 egin zirko idatz, bai. Baskidei, esaten zelan momentuz ez dagoela ezer. Eta kiroldediko baskidei botarakien imeia, bat dikoso? Ez da ez talien niri. Ez que, gure dote esan. Txa, ona, eskatoz, eta iruditzen daz ganera, kiroletaren aurrean, errespetu falta bat dala, udal pleno baten, euren barruan, egon aldiren gatazka horre, aizeatzea, oza, aizeatzea. Ez. Arazoa da, zelan publikatu dan hori, ez bada ondino, ba, argizatu itzen gara dana batzen. Web horri aldean, ez da, web horri aldean, eta irakurri zuen, jartzen deu, udalak argi berdea emoten deuela akordioa sinatzea. Bai, berdiritiko ez dato da. Bueno, bale, akordioa sinatzen. Eta hori zendakurtzu bete kiroletan vale, sortuan. Baina, udalaren webunean... Txinza hori zenda periodikoetako artikulu bian. Udalaren webunean jartzen dugu. Argi berdea, konbenioa sinatzen. Uste dut, udal honek, batzordea bere honetaz berra egin dugu. Vale. Eta, barriro dino, jarraik... Periodikoetara nubian dio notizia, ba. Ze hori, polidikotik ez da joan, hau gari. Eta mankomunidadeak, bebai, mankomunidadea sinatu dugunean, bebai. Eta berdintasunan plana, bebai. Eta... Eta minuz dugu sinatu kiloleta gaz. Ze. Bueno, web hori gari. Osa, kizien da aurrera tu inzagila, zubete, itxarmena ikutibari, ez da? Web hori aldean, gero, barriro dinot, azte honetan gauza asko pasei dela. Gauza asko, eta gauza motz asko. Eta
ez da nintin barriro dinot. Guk dekogu konfiantza ere mugak, eta konfiantza ere mugori elikatzen jarraituko dugu. Nien azetoriko ona, kiroletako buruagaz ekindako imeia maizanean jartzen. Iruditzen, iruditzen daztena da, nik eta guk konfiantza ere mugori elikatu behar dugula. Barriro dinot. Aste honetan, gauza asko pase dire. Bebai da, ez bakarrik idatzia. Bebai da, bideo bat jubilatuen baskarikoa, jubilatuen baskarian herriko persona batzuk dantzan, kiroletan, eta eureri errespetu falta erakusten dutzien bideo bat, gauza asko pase dire. Eta guk ez dugu oso ondo ulertzen, zer dagoen gertatzen, segaitik itxarmen hori plenoretara sartzen den momentuan, inguruan, estimuloan, edo jarraitzen dut esaten, gure konfiantza ere moa hermetikoa da. Eta ez dugu, horreli ez dut zugu errespetu faltarik dugu. Baina badakigu, kanpotik, badauzela, kanpo estimulo batzuk, hemen hartutako erabaki horreri, edo erabaki hori jausteko. Eta barriro dinot, hermetikoa... Informatu egin behar dituzu horretaz, ez egupe, hori ez dugu, oza, bueno, hori hau ezin dugu. Ez dugu galdukoak hori joa, baina ez, nono kanpotik, inkluso jubilatuen baskariari, errespetu falta itxela eukinda, bideo bat, zabaldo deguenean, WhatsAppetik, titulo oso faltoi bateaz. Bai, oso. Los rojos, se hace con el kirolet antes de firmar el convenio, los... Hola! Bai, horreri izan gode publizidad. Orduan, hor ez dugu gure esaktu. Gure dugu, jarraitzen dut, esaten, dekogu, konfiantza, eremu, hermetiko bat, badakigu. Eusei bina estatuten zauz, eh? Ez daki, ez daki. Eso has bideonetik. Ninoa, nire bidetik. Nire bidetik. Ba, ez da zure bidea, da erriaren bidea. Eta jarraitzen dut esaten. Dekogu, konfiantza, eremu, hermetiko bat. Hau, itxarmenari guntuz berbat izan, eh? Bai, bueno, supere, zure bat. Itxarmena eta kiroleta barruan, zabaldu da, e-mail bat enganean, bai? Ez da hori ez da itxarmena, eta ez teko zer ikusirik itxarmena bat. Nik esan dut, itxarmenaren ingurua gauza asko gertatu dira azte hauetan. Eta konfiantza ere mu hori erabaki dugu blindatzea. Hiru aldeak, kiroletak, kirolleria eta udala erabaki dugu babestea eta konfiantza ere mu hori. Hiru uste daroguz, konfiantza ere mu hau elikatzen. Eta ez da jauziko. Egon tranki, ze ez da jauziko. Ze hiru urte hauetan egindako lan guztia ere murretan. Eta lehenengoa, konbenio honen alde egingo deguena, udala da. Lehenengoa. Udal gobernoa da. De hecho, historikoa da akordioa. Egiteko, pausua. Lehenengo pausua. Eta barriro dinot. Hiru urte daroguz, konfiantza eremu bat elikatzen, eta ez da pausiko. Bai, pausuak be emozire lehenago eta hori gana elikorra desanago den. Hori ez oso ondo dago hor, dano du gaude atera hori uste dut. Baina, esan beharra dago, nire aldetik, bentset, udaletxeak, hanke sartke behar handia egin duela, hori publikaten. Sinatu duen behar. Listo, zinatz, hori da... Ez da? Galdera gehiago? Ez. Gure.